eta guain egingo dugu hau, hori ikusteko ze lan banditzeetan egiten dutela ez? Ze egoeretan gure aitona amonak izaten dira zarindua. Esaten dut, ordutegi batekin, azkarra, baldintzan txarrian, zegatik azkenean ordutegi oso murriztua dakate aitonak zaintzeko, aitona amonak zaintzeko, eta horregatikan egin dugu olako ikintza, ez? Ze ondo ikusten den, patronala sartua izango dela, eta, ekintza horretan dago sartua, eta gure xixena patronala eta gobernua, ez? Queréis calidad y no queréis